Gaur gera bildu, mugarri dugu. Oroimenaren muina, nor gara gu? 1521, 1524, oraindik ere urrez dirau. 3 urtetan irrintzi haiena gure murruetan ozena. Ura hartatik baztan errekak izena hartzen du malerrika. Bidasoak ez ziki ekar dezala bere magalera. Azken gaztelu, gura maior, handik iesi, hainbat udari borrokari lotu, onaino heldu, azken portu. Hondarribia, ezpata garbia, guda gorria, etxaiari atzera tira eta tira. Ama amaiur, izan zarelako zu, izango gara gu. Urte mugarria izan dadin gogoangarria, sua gogoa eta bizinaia. Gure kaleak, murruen memoria, lurra, ura eta beti herria. Gora Nafarroa, ta gora Hondarribia. Gure badia honetara ongi etorriak.